zaio da dena antzarazi. Gizarte likido, gizarte likido. Memoriaren lapurra zenatari, apurra behatzak jedenak badaki. Norbaiten borondatea eskuratzeko, nekoa zaio da dena antzarazi. Urrun da egun sentia, gertuekin psikosia. Memulek badute zeregina. Geruzaka metatzen doa memoria burukale, horma hilerri guztietan, baina denbora gurpil bada maldan behera. Iragana putzu beltzetan itotzen duena, gertakizunetik kontakizunera jauzia, beti borreroan heldumaren eskuetan ezkutatu, taldatzeko libre direnak, pozoia dira gure